Bizitza aurreraka doa, normaltasunez. Eta halako batean, espero ez duzunean, bizitza eten egiten da. Erabateko isiltasuna, erabateko iluntasuna. Eta isiltasunaren erdian, iluntasunaren erdian, piano bat. Gure gaurko gonbidatuari horixe gertatu zitzaion. Autoistripu baten ondorioz, koman sartu eta pianoa jotzen ikusten zen. Hane itzuli da, eta diska batekin itzuli da, itzulerak. Kaixo lagunak eta Ane Goienetxe ongi etorri, zer moduz? Ondo. Ondo. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri etortzeagatik. Badakit istripu larri bat eukizen dula eta denbora luze bat egon dago koman, tak, berpiztuta etorri zehala. Bai, ustez berrerekita. Eta proiektu batekin gaina eskuartian, ez da? Bai, itzulera proiektu batekin, musika proiektua, bai. Ondo, musika proiektua gaina, geho ze, eukiko duen aukera, zuri entzuteko? Igual. Bai, Olakoa gustatzen zaizkigu guri. Bueno, eta, zukalden zemuz moldatzea, gustatzen zaizu, aritzia? Bueno, lehen gehitxo hau, baina gaur egun hor gabiz. Gitxinaka, bai. Oso ondo, ala bihar du, gutxinaka eta aurreaka. Bueno, elkarrekin ikusiko zuen, ehundoko errezeta ingo dugu, da patata batzuk, laben sartuta, esnekin da baitare gaztakin goxatuta, nola ez txistora arrautza, eta, behitu, gaur, sekula ez dugu zukaldatu hemen, saio mordoa guaz, eta baldakizu erdian, Ez? oiarren, gongorra, Hau ikuluko kokotxa bezala itxako zokuak hemen daudena, lehatzana, hauek ikulukoa, xamurrak. Eta honekin bukatuko dugu errez eta hor gainean jarrita, eta aldi berian ingo deuna da, zuri pasatakoa eta zitzein, nola zauden proiektu berriekin, eta gero gainea entzun ingo zaitu ados. Ados. Adi lagunak, ehundoko zaio datu horreta. Bueno, Ane, eta lagunak, garatuko dizuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan, errezeta hoiteko garaian. Hemen ikuste zuen bezala arrautza eta txistorra, hoi simple ingo dugu. Txistorra salteatuta eta arrautza pregituta. Baino ingo dugu goetxo bat patatana. Patatak ingo ditugu esne, eskai, perexil eta limoi pixkatekin egosi. Behin egosita da duenian, erdi egosita. Ingo ditugu panadera bezala moztu eta gero hemen jarriko dugu geruzatxo bat, gero krematxo bat ingo dugu esne gaina eta gaztakin, eta jarriko dugu krematxo hori. Berze geruza bat patatana, beste geruza gaztana, eta hori gainerretzea sartuko dugu labea. Labetik ateatzen deunean, platera eratuko dugu hausebea, gero jarriko dugu txistor albuan, arrautza pregitu gainean, eta hori arran gangarra gainean. Ados, botako dugu piperra hautza, gatza potolua, olio virgina, eta gaur egun guzi eta hoxe jaten geldituko gea. Ados? Bueno, hau esan da lanian jarriko gea. Alde batetik patata moztu berdeu panadera eta egosten jarri esnetan. Eta ingo deuna da, bitu, zuritzen moldatuko zea? Bai. Oso ondo. Zuri gailuakin labanakin baino beto? Bai. Hori, zuri gailua, zuritu eta gero xerretan moztuko dugu. Ados? Ni bitarten jungo naizela kasulan prestatzen, sartu berdeuna, presteoteko sartzeako. Hemen ingotena da, behitu hementxe, kasuelatxo bat hartuko eta egozin biara, ez dugu gehiagi egozi behar. Egosten badego asko, gero bakizu patatat deseitzen azteala. Nahiko osoikan topatu berdeu, aldente bezala, gero labian bukatzeko, bale? Eta aldi berian, mingaina eman berdio. Ados. Bueno, badakit, istripu larri bat eukizen dula, ez da? Eta horren ostian, koman egon zinala, ez da? Bai, hilabeteko behinaldia. Eta bertan piano jotzen ikuste zinela, ez da? Bai, zelan diren gauzak txikitatik pianoa joten eta bizitzako momentu zainetan bai bertan. Nola dan gorputza, indarra emateko guri, ez da? Bai. Eta, atea zinean, eta honek proiektu bat ekarri du, ez da? Bai, lehen existitzen zen proiektu bat
ten itzulera bat, inoiz baino itzulera dimentsio guztietan. Eta nola da proiektua der? Bakit kantu batzuk ateitu zula, diska bat ere bai. Bai. Kontatu pixkat, ze topatuko deun diska hortan. Ba, diska horretan, berreraikuntza prozesu baten 6 kanta dira. Bai musikaldetik eta bai letra aldetik, ez? Ba, bizitako prozesu honek ekarri doztan, esan daigun, materiala, ez? Azkenean, lehengo momentuetatik, agian igual esan inspiraziorik etorri, banengo alako, gorputza bazegoalako beste gauza batzuk errekuperatu nahian, baina gero etorri da inspirazioa etorri izan, eta etorri da EP hau, disko hau, 6 kantekin. Noiz gertatu da, noiz atera zinen ja, ez dakit gero luzaruen izango, pentsatzen dut errekuperatu inberko zinala, dela zenbat izan zen istripu hori? 2022ko udan izan zen. 2022ko udan. Bai. Eta bertatik atea, eta esan dezun lehen ere bazen eukala proiektu honen, ez dakit zerbait inda, baina ez dakit berriatzi berri izan dituzun kantak, nola moldatu dituzun, nola izan den hau prozesua? Bai, proiektu hau ez existitzen zen justo urte horretan, 2022ko maiatzen aurkeztu ginen, eta bertan, bagengo zen ja grabaketa fase baterako bidean, diska grabaketa fase baterako bidean, orduan txetorri zen ez beharra, nire ez beharra, eta horre izan zen, pausa. Eta gero, horregaitik, CD barri hau bada berreraikuntza prozesu baten kontaketa bat. Kantetan bai kontatzen da pur bat, ez? Prozesuan nondik norakoak, implizituki, apur bat, bakoitzaren bizipenetara, bizipen pertsonaletara, ez beharretik pasatako zerbait, egunerokotasunean topatzen dugu zen beste kontu batzuk bebai lantzen edo jorratzen dira bertan edo gai horrei buruz bebai bai berbaiten dut. Eta hor taldean, zeintu zaudete? Edo bakarlanak izan dira edo norbaitekin zaude o nola izan da historia hau? Taldean, hasiera batetik 2022ko aurkezpen kontzertu horretatik on aldaketak egon dira taldean, baina esan daigun bai mantentzen garela edo mantentzen garela hori, ez? Bertan bateria izan dakoa, Ander, gitarrista izan dakoa bebai Endika, badalako ekoizlea bebai, zutabe berezi bat, eta bestela batu dira beste musikari batzuk, eta sortu dugu gaur egun anean taldea, baina ja birrantolatuta eta birmoldatuta guztiz. Bikain, eta hau guztia, terapia bat izan da zuretzako, lagundu dizu aurrea juteko, edo batzutan nekatu arazi dizure bai, edo... Bai, nik uste izan dela behar izan bat, bailen existitzen zana, eta orduan, zorionez, bigarren aukera hau aprobetxauta ez, bizitzak emon dauen bigarren aukera hau aprobetxauta, etekin atara horreri eta aurrerako bide bate ikusten ebala musikan eta hori izan da bai. Hori nabazu, behitu hor behian dakazu zakarrontzia eta organiko hau eta hortxe bertan. Hau nik xerratuko ditut eta egosten jarriko ditugu hemen jarri degun ez ne berezi honetan. Bueno, eta bestela orduan errekuperatzen zoaz, guztiz errekuperatu zea, hor komanion txinan baino zertan zehazki ukizen duen da. Danetik pixka, distripu zeitzan zen. Bai, distripu serioa. Mendian, autoan edo... Autoistripu bat izan zen, eta oso serioa, bai. Eta gaur egun, ondino banabil, hobetzera bidean edo bekuntza prozesu baten, bai. Ondo. Guk oso ondo ikuste zaitugu, Eskerrik asko. Oso ondo zaudela ikustez. Ondo. Hemen txingoetena da, behitu patatak ez ditu dingo, ez oso lodiak, ez oso finak. Esan deuna, finak egiten baitugu, gero ez dugu utziko ondo gure laukitxo hori ondo betetzen. Eta taldia ditzen da, anean, ez da? Lehen nola zekan izena, edo etxe hon leheno izenik hauendik lotuta, edo... Bai, izena mantendu dugu, lehen bebai anean zan, eta gaur egun anean gara. Ez nator bakarrik. Ados. Bueno, hemen txe, esan dakoa, Indeuna da patata danak txukun, zukuare prestatu deu,
egostea sartuko ditugu, eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Ados? Ados. Baseazki jungo gea, Jon Gallardoren gana, izoski baten bila, turroiana, eta edateko, ezin obia, sasoi ontako. Oazen bertara eta, guantxe gaude bueltan. Kaixo, Iratxe naiz, Irunen gaude, Jon Gallardo izozki dendan, eta gaur, turroi izozkia egingo dugu. Etorri nirekin. Jon Gallardo izozki dendak, 30 urte bete ditu lehen urtean, orain pare bat denda ireki ditugu Orere eta inguruan, eta, helatu gintzan bere aitona hasi zen, gero bere ama jarraitu zuen denda honekin, eta azkenik Jon izan da denda honen jabea. Nik, Jon Gallardo, Baskulina Zenterren ezagutu nuen, irakasle bezala, proposatu zian PFGA berekin egitea, izozkien inguruan, eta berekin hasi nintzanen, ja lanen geratu nintzen. Ni txikitatik etorri izan naiz izozkien dauntara, egia da Irundar guztientzako oso denda erreferentea dela, txikitatik ezagutu izan dugulako, 30 urte pasa izan da, eta egia da Irunen pixoa daukala dendan. Gutxi gora bera, egunero 500 kilo helatu egiten ditugu. Egia da urtean zehar ez dela salmenta asko aldatzen, baina neguan beti jaisten da pixka bat. Egia da gure bizilagunek beti eskatzen digutela helatu pixkat, ez? Neguan naiz eguraldi txarra egin eta bar, beti jaisten dira etxera eramateko eta etxean helatu pixkat eukitzeko. Betiko zaporeak baditugu, vainilla, txokolatea, pistatxoa eta bar, baina egia da beti innovazioa mantetzen saiatzen garela, gehien bat etortzen diren zapore berri horiekin, ez? Lotus galleta, gazta tarta, kinder eta abar ere lantzen ditugu. Baina gabonetan zapore bereziak jartzen ditugu, adibidez, erregerroskoia. Orain, Obradora sartuko gara izozki bat egitera. Obradorean gaude, dendan ikusten dezuten magia hemen egiten da, eta gabonak datoztela eta turroi izozkia egingo dugu. Helatu egiten hasteko, lehenik eta behin, ura lapikoan sartuko dugu, 30 gradutara igoko dugu, eta esne hautsa, proteina, azukreak eta estabilizantea sartuko ditugu. Gabonak datoztela eta, dendan pentsatu genuen, oso aproposa izango zela, turroi izozkia aukitzea, orduan probak egin genitun eta dendara atera genuen. 85 gradutara igota gero, eztia jarriko diogu, eta dena 8 orduz hozten utziko dugu. Gehienetan, kilometro zeroko produktuak saiatzen erabiltzen gara, izozki guztiak artesanalak dira, gehien bat frutu lehorrean pastak guk egiten ditugulako, jogurra ere guk egiten dugulako, eta azken batean beti saiatzen gara Obradorean hasiera-hasieratik guk helatu egiten. 8 ordu eta gero, helatu hartu, turmixa pasa, eta mantekadoran sartuko dugu mantekatzeko. Normalean, izozki hau, jende helduaren artean oso desiratua izaten da, baina egia da ere aurren artean ere oso eskatua izaten dela. Mantekadoratik atera eta gero, kubeta batean sartuko dugu eta hortik bolatxoa atera dezakegu dendan saltzeko. Gabonetan, geroz eta helatu gehiago saltzen dira. Horietako bat, turroi helatua izaten da, nahiz eta udan zehar ez eduki. Bueno, Joseba, hemen dakazu Jon Gallardoko turroi izozkia, eta badakizu nahi duzunean, pasa eta probatuko dugu. Mi esker, aio! Hau, Pairatxe, eta gora indezuna, ai, ama. Ze freskagarria erra, prestatu duna. Mil esker, ideia errak eman dizkiazu neire bai, gabonagoetako, eta besti gabe, jarraitu goxatzen, goxatu arazten, eta holako gauza goxo egiten. Bezarka da handi bat. Gurian jarraitzeko, patatak hemen eitia, egosten, eta ditu, labana sartuko jet,
Eta, bakizu, egozita da honean, hola itezu, eta erorin behar du, erraz. Hau, ikustezu, heldu iteala, Bai. baina guandik ez da horretzen, orduan ja, ja, listo dakau, hemen utziko dugu pixkat epeltzen, bestela errengo gehalako, eta gero prestatuko dugu laukitxo bat. Bale. Bestalde, zu prestatuko zu esne gainata gaztakin indako masatxua, geruzetan jarri behar duna eta gero gainen jarri behar duna ere bai gainerretzeko. Bale? Orduan, emango izu sardezka bat, hemen dakazu ja, kantitatia eta netik erabili behar zu, baina dana bota berren eta dana nazten hasi berren, nagazu, erdila bota eta erdila, apurka, Vale. eta geho dana jun botatzen pixkanak. Ados. Venga, hoi zure kontu, eta nik olio perexilua prestatzen jungo naiz, geho ere plateran bukaeran gainetik kolore pixkat emateko erabiliko deuna. Bueno, eta badakit aurrerapen single batin prestatu zuzen utela, kantu bat, eta nola daka izena? Ba, Leku Berbera. Leku Berbera. Deitzen da kanta. Bueno, eta bideoklipa ikusgai dago, ezta? Bai. Ba, guazen ikustea eta guantxe gaude bueltan. Hola, edanak jartze gehan nundin noa da bilenan. Eskura jarri ditut itzak, ezer ezaren norabide, zainetak ikukitzearen bide. Besarkatu naute zirrarek, inoiz baino estuago harago. Ze ona ean, Bueno, eta kantu hau, zenbagarrena da dizkan. Ba, ustut bigarren lekua daukola. Bigarrena, eta diska entzuten deunean, historia pixka zer dijoa, batetik zeigarrenea pixkatik jaran dijoa, lotuta dijoaz bata bestiakin, ez da zertan? Bai, danak lotura bat dauki, baina ez ordenean, igual, Vale. Saltoka bai, baina hori esan da moduan, kanta bakoitzak lantzen dau, gai bat, estelako gai bat. Eta kasu hontan, kantu hontan, zein da lantzen dezun gaia? Zer kontatzen dezu bertan? Bueno, kantu honetan, gai bat baino gehiago, esango neuke ez, baina batez be, zer izena niretzako barriro lehenengo aldiak bizitzea, ez? Leku berberean gauzenean, baina bizipen guztiak barriak dira, eta berriro lehenengoz bizitzen dira. Eta hori plasma gura izan dut, apur bat ez, introspekziotik, barrutik, kanporako bidaia bat, hori agertzen da bideoklipean. Eta hori hola izatea zehazke, zu bueltatu ziren dena zuetzeko berri jasan, dena berriro ikasi behar izan dezu, edo errekuperatu iten dezu, nola da historia? Dana ikasi ez, baina handi baten gauzasko bai izan dira barriak, bai izan da egokitzapen konstante bat lehen aldietara. Bai, berriz hori ez, bakarrik moldatzen, autonomo izaten saiatzen, eta guzti horrek. Eta hor gorrena zer izan da? Ez goatzia, o goratze zenean berriro goxamene izan da, edo... bueno, pentsatzen danetik etorriko zala gero, ez da gora bera asko etorriko zialare bai, Bai, a ber, emozio festa bat, izen da, baina bai, horregaz gelditzen az, ez? Aukera dauenean behintzat berriro lehenengo aldiak bizitzeko, eta hori ataraten dute kantu honetatik, bai. Eta beste kantuta junda, ze topatuko dugu beste kantutan? Ba, danatarik esan dut zei dira, eta bueno, Leku Berbera honek horri buruz iten da berba, baina gero badago adibidez beste kanta bat, hasi izenekoa, eta deitzen da hasi ez eta zetarekin dana batera. Badalako hasiera eta badalako azten gabizenean, ez? Eta ezi. Orduan, horrek bebai egiten dau berbapur bete, bueno, zesari izan aldan barriro hasteak, barriz egoteak hemen, eta esperoan egoteak, ez? Hasiera barrien esperoan. Ona. Eta zu bigarrengo hasiera hauek, ja, igual, hasieran usten dezu igual ez dala iritsiko, o desberdin iritsiko dala, ez dakit, azkenien txikitatik azte zenean, ba igual nahi gabe, o jakin, guain bestera bate ikasiko ja gauza horiek, ez da? Bai, ja, zuk esan dozuna, gauza batzuk txikitan automatikoki doaz, eta kasu honetan, zuk erakutsi behar dozu ez,
edo zuk ipini behar dozu zure aldetik, non barriro ikasi eta berreraiki eta berrerakutsi, bai. Eta hor azkenian, ze matio zuzure gorputzei, karga gehiagi, azkarregiaz ikasi biharra bezala, o lasai hartu dituzu gauzak? Bi modutan. Badaue azkenean abiadura aldetik nahi dozunean ja gauzak lortu, eta gero erakusten dutzunean bizitzak ez, prozesu bat dela eta gauzako txatorrela bere momentuan. Eta horra adibidez diska idatzi ezunean, zuk zer nahi izan dezu adierazi bestia? Igual laguntzeko, edo ere bai lasai hartu behar dela, o iristia dela, o ez dela presi berro, zer adierazi nahi izan dezu? Bai, nik uste ez dala prisarik sartu behar ez, norberari. Ni bai uste dut erakutsi doztela bizitzak erritmoa markatzen neuri, eta ez bestela datorren erritmo bat ez, norberak markatzen dauena bizitzen dabile momentuaren inguruan edo momentuari buruz. Bueno, eta pentsatzen dut, zuk gauza hauek, esan duen bezala batzuk azkarregin nahi dituzula, beste mantxogi, beste zetorri dian. Nahi baino mantxo, nahi baino azkarro, danetik egon da segun zertan, segun non? Danetik egon da, nik uste niretzako nahi baino astiro hau joan dela dana. Eta gero inguruko antzatordea, pues ez, dana joan da nahiko harin, eta uste baino harin hau dana, bai. Eta diskoa bea, baikorra da, alaia da, edo zetopatuko dugu? A ber, ni saiatu gara, bai, baikorra izaten, ez? Batez be, pasatakoak pasata gero, esperantza puntu batetik eta argitasuna erakutsi nahian, ez? Topau aldabe bai apur bat amorrutik, apur bat txipenetik, baina saiatu gara, hau lan ondo doa, edo gehiago Bai, oso ondo doa, bota dena egaztaia, eta hau denare bai, eta indezun bezala berdin egin, ja dana ondo elkartu arte. Ni nahi zena da patata erditik mosten, zatik amadak izue patata jartzen joten bagai izkinean ez da bazterraino iritsiko. Eta hola jartzen badet, ja bazterraino ondo iristea. Ados? Ingo nahiz geruza bat jartzen, eta gero pixka tortikan. Da gero beste geruza bat, eta pixka tortikan, eta gainerretzea sartuko dela bea. Orduan danetikan topatuko dugu pixkat, ezta? Bai, nik uste hori, esan dodan moduan, ez? Bai lortu nahi izan dugu, edo bintzat transmitidu nahi izan dugu argira bide bat eta esperantzara. Baina emozio ezberdinetatik pasata, bai. Zu baikorra zea ere bai, edo... Bai, zorionez, saiatzen az baikorra izaten egunez egun eta uste dut baietz. Ondo. Hortxe jarraitu ba. Zirriki txarraka, esaten duen bezala. Bueno, hartu txoin, goraiak bat hartuko izut. Bale. Ingan. Hau, jarriko eta hemen. Eta, oire bota, gainuntzeko hau listo da kasu ez da. Hau garbitzea. Hemen geruzatxo jarrikoet. Eta patata beste geruza gero. Eta, guain, bakit dizkan aurkeztu zen dula ez da. Famili giruan, gertukoekin. Ze, emozionanti izango zan ez da? Oso. Bai, izan zan lehen agerraldi bat, eta bueno, oso polita izan zan bai. Bueno, eta nun izan zan, zehazki hau? Aurkezpen kontzertua Igorren izan zan, Igorreko kulturetxean, bai. Eta lehenengo agerraldia izan zan, publikoki niretzako, eta oso berezia. Zeratikan, hoi da, lehen hori, Istripoño lehen hori, etzen duten ezer kaleratu, eta etzen duen kontzertuen bat, nun baiten zerbait jode. Bai, Istripo baino lehenago, genduan aurkezpen kontzertu bat Lemoan, nire herrian, eta kaleratu eta geunkan ja single bat, gorantz izenekoa. Vale. Eta gerora, orain hau etorri da, eta aurkezpen kontzertu barria, eta gerraldi barria. Itzulerak diskoa aurkezteko. Bueno, eta zu ikuste zinan, hau iritsiko zala, o luze ikuste zenun, edo ja iritsi zaizu eta nola sentitzen dezu? Ba, iritsi da eta eskerrak, eta ja aurrera begira. Ja, posik, pasatakoa pasata, eta etorkizuna hurbilean daukagunari begira, bai. Ondo. Bueno, hemen iarritin egiana, Ditu, patata jarri deu, beste geruza ere bai. Guain hau beteko dugu, goraino. Eta labea sartuko dugu gainerretzea.
Guk hau iten genuen asko, plaka honditan iten dugu. Hola, lanian, plaka osok, patata jarri, gazta jarri, patata jarri, gazta jarri. Esne gaina gota, piperra utzakin ere bai, eta iten duguna da hori, erretzea sartu labea. Eta gero, atera, eta ja, laukitxotan mozten deu, eta gero gurin pixkatekin plantxan basa. Takitua gola. Barak jai launtzeko eta holakotan. Gaur gora etorri eta txistor jarri dio, narrautzare bai, eta gero oiarran gangarra ere bai. Osea, que ingo deuna da hemen. Hau xe jarri, betu. Piperrautza ipatu etela, zane da? Honi, botako joa pixka gainetikan. Piperrautza botako joa horrela zen, eta hau guain labian sartuko du. Eta ingo deuna da bitarten, beste reportai bat ikustea jungo beha. Hau, ez deu sartu ber gainerretzea, normalen bakizu grilla jartzea la tope eta gainetik. Patatak egin behar du pixka gehiago, hor nun sartuko duena erdi alden, eta jungoana pixkanaka gehiago iten, xamurtzen dana, eta aldi beriane gainerreta ateako dugu. Bueno, eta hau, labian sartuko dugu, eta guantxe gautoz bueltan. Zehazki jungo gea, gorbeia, lore zaintzara, eta han bakizue, beti dena txukun jartzi gea. Aber gaurkoan, zeite egun loli. Hau, labea dijoa, eta guazen erreportaia ikustea. Venga, Kaixo den hori eguerdion. Gaurkoan berriro gaude Gorbeia Lorazaintza zentroan. Ze ikusiko dugu gaur? Pasko landaria bezala ezagutzen duguna edo guretzat poinsetia da. Kolore asko daude eta hoiek ikusiko ditugu gaur. Pasko loreak ikusi ze politiak diren. Egia da, hemen ezagunena beti gorrila izan du da, eta egia da baitare saltzeko orduan beti gorrila saltzen da gehiago. Baina, koloreak begira ze politiak dauden. Horrela pixka bat jaspeatuak, badaude arroxak, badaude horiskak edo bainilla deitzen diogunak, alako salmoiak, xurillak. Bueno, pasko lorea askotan esaten dugu loratu eginda gabonetarako. Berez, pasko lorea loratu ez da loratzen. Egiten duena da, ostoak koloreri hartu egiten dute. Zergatik esaten dut hori begira. Pasko lorean lorea berez da hemen txendagon txiki hau hori da bere lorea. Ostoak egiten dute gabonetarako kolore hartu. Besterikan gabe hauek orain dela 3 hilabete berde-berdeak ziren eta orain kolorea hartu egin dute. Egia da, estatu mailan hemen gehien bat Almeriatik ateratzen dire. Aurrekoan nunbait irakurri dut 2.500.000 poinseti ateratzen direla Almeriatik. Guk sortea dakagu eta guk guriak etxean egiten ditugu. Gure Hondarribiko aztegietan guk aukeran nahiago guk guriak egin. Orduan, halako zentro polit bat egingo dugu. Gabonetako opari bezala, nik uste gorriakin egingo ditugu. Begira. Gaurkoan horrelako egurrezko kutxa bat aukeratu dugu. Orduan, begira, sartuko ditugu pare bat, horrela. Eta gero hemen jarri behar diogu matxa. Zergatikan matxa? Begira, gabonetan matxa ere beti dago alako oparitzeko, dekorazioan, eta segun zeinek esaten digute dendan matxa zorte hona ematen dula. Orduan guk, bada espada, matxa sartuko dugu. Poinsettiak itxian argitasun normal batekin, etxe normal bateko argitasunakin egiten dire. Egia da, urotza ez dute bat ere maite. Orduan ureztatuko ditugu astian bitan, ez gehiegi, baino bai 2 egunetan ura ez grifoko hotzari pitin bat epelduta edo gabian urbaso bat atera eta goizian horrekin ureztatuko ditugu gure poinsettiak. Hau nola oparitzeko den, pentsatu dut, sartuko ditugula hemen horrelako matxa batzuk, gero hauek oparitzen ditugunean etxean kenduko dituzte eta jateko aprobetxatuko dituzte, baina bueno, oparitzeko momentuan nik uste politia dela. Nik hemen jarri ditut matxa landariak, zertik baita ere garaia orain matxa sartzeko gure baratzetan edo gure terrenotan matxa sartzeko garaia da. Egia da matxa horiek, izaten dire variedade batzuk txakolina eta ardoa egiteko,
hortaz Josebak jakingo dut ze. Eta beste barietate batzuk izaten dire, hola matxa jateko, fruta ematen duten matxa, eta ardo goxoa egiteko. Baita ere esango dizuet aurreko urtean, eta nik uste orain dela 2 urte edo, matxak izan du dituzte gaixotasunak. Bai oidium eta bai mildium. Zer dire horiek azkenean dira alako onjo batzuk egiten dituzte, eta bueno, nahiko lan eman dute. Guk aurten karri ditugu bariedade nahiko berexiak dire, pixka bat gaixotasun horiek ongi irauten dituzte edo esateko moduan. Orduan, bueno, ikusiko dugu aber saiatzen garen aurten gure matxak eta gure mastiak eta txakolindegiak eta bar txukunago eukitzen. Orduan, nola, oparitzeko den, begira, jarriko diogu, entrega egiteko momentuan, olako argi txiki bat, baitaren ikuste polita den, eta bueno, itxian edo zein txoko apaintzeko, begira ze polita. Eta olako muñeko txiki bat ere sartuko diogu, nik uste polita den, besterik gabe, matxa poinsettiak, olako panpin txiki bat, eta argila, zesaten azue. Begira, gaurkoan, onaraino iritsi gera, gure poinsettia edo paz kolore gorrilla polita, txukuna da, nik behintzat gustukoa dut, espero zuek ere bai, eta gaurkoan hemen bukatuko dugu, eskerrik asko eta hurrengora arte. Hau, Paloli, eta mi esker. Zuri de gustatzen zaizkizu pasko kolorek, ze polita dian, eta ze gauza politak dituzun, Loli. Mi esker, eta hurrenare zure saiongo gea, gure inguruk loratzeko eta goxatzeko. Besarka handi bat eta gurean jarraitu behar dugu. Hementxe, behar deuna da, guain, txistorra prejitu, sartaitxo bat horrentzako, berdeuna da, beste sartaitxo bat, arrautza prejitzeko, eta hirugarrengo bat, oilarran gandorra ere bai, berotuko dugu eta prejitu puntu bat emango jo. Orduan, hemen, 3 sartaiak epeltzen jungo naiz. Zu lagundu da zu adibidez txistorra puxketetan iten. Ados, osondo. Igual oso azteu, bihar, baina erdila hartu. Eta gero, hola, puska hundia izan berren, hola, arito bezala ingoitugu. Eta bestalde, jarriko baten olilua, gero arrautza prejitzeko. Eta goaz, hemen txerraka. Venga, arrautzaiteko hemen txegarrikoet. Venga, olioik ez bagazuek txistorra soltatzen oliotan hortxe aldain, ehundoko arrautza prejitua. Bueno, ane, zuk esan dezun bezala, hau zutzako terapiatxo bat bai izan da, ezta? Eta zuk lan haure bai indezu gainuntzeko ere bai laguntzeko, o bultza bat emateko zure situazio antzeko neondian antzako? Nik uste baietz, inspirazio iturri moduan balio badau, zoragarri. Bai, esan da moduan, ez? Ez da igual egoera larririk bizi behar, baina egunerokotasunean bebai suertatzen diran, arazoak edo ulertzeko beste modu bat. Bika. Bai, azkenian hemen eozini, ez da jo gertatu eta zehundu baten aldatzen dira gauzak, ez da? Ez alda gala. Bai. Gutxien espero deunian, ez da? Bai. Gutxien espero deusunean, badoa. Bai. Bueno, eta, ez dakit, pentsatzen dut, 2026 oparo izango dala, ez da alde batitik bestea, ez dakit ja lotituzun leku batzuk, leheno aipatuzu baten bat, baina ez dakit leku bat baino gehiago dakasun lotuta ja. 2026an, nire herrian, Lemoan aurkezpen berezi bat, bai, disko aurkeztuko dugu 2026ko urtarrian, urtarriako 23an. 23an izango da? Bai, Lemoako Kotxepin kulturetxean. Vale, ondo. Eta, bai, jarri beste hainbeste, eta hola, igual platera eratzeko danak ez ditugu biharko, baino jaten jungo, gaur egun natzea, hasiko bat hemen, hemen goze asko ukitzen dugu, zuri zeltzaizu ordu ontan hemen txitxaren martxan azte. Bai. Bueno, hemen txingo deuna da arrautza prejitua, eta hemen ingoitutenak Andorra garri martxan bai. Jan aldezu sekula hau? Ez. Betu, ze berezia, Zure musikari ez da, hain nola jartzeko ez da, hain pankilla ez da, Ez momentuz eskara horretan. Kiston goxuak dia, benetan, inoz ez bai zuejan, bai, hauek dia, takit, leno esan deta zieran, bai, nitxasuan kokotxak izatean bezala, eta txerriankak eta bezala, hola, gelatina asko daka,
oso xamurrak dira, eta benemetan esaten baizut, bezu inoiz jaen, probatu itazue. Eta hauek ekarrizkiguek kaskajarezetikan. Da hor kapoiak eta itituen leku bat, Bai. eta benetan, hau nik etxen jartzeten nian, o jarri izan deten nian gaina bertatik enkartizkiela, iten detena da. Olarrua etortzen da ba, hola, poltsetan egosita ja. Bai. Eta aldezula berotu, gio intezu, ba, piperra utza bota, gatza potolua, olio virgina, eta gatzea bikain. Gio daude, arrautzetik pasa eta rebosatzia. Era askota hau ditia, baina nik ina guzti ez ditena, olarrua zea izango bazan bezala, gallegua izango bazan bezala, hola, piperra utza bota, eta gelditzea, ezin hobia. Erto. Bueno, gaur probatuko zu ez bazu segula, probatu. Animatuko zea? Bai. Vale, gelatina salia zea olako gauza guzti zaizkizu? Ez asko. Baina... Nik hori izatet, gero izatet, Askorik. hori lagune izatet, Gelatina salia zea, ez. Eta gero txutxeiden da gutea, eta zea celebritua gero esten. Ez aldala izaten, Bai. Hola neko edo... Bai, oso ondo, horrela oso ondo. Vale, haure, botako ditugu hemen. Ai, ama. Bueno, oso ondo, oida, txistorra hemen txautzeko deu. Hau listo. Eta, bagoaz txerek itxarraka. Bueno, eta, baldakazu, ez dakit, proposito hemendikan aurrea, ez dakit, beste dizka baten bila junbertzea, ozin dia zure helburuak urrengo urteako? Momentuz, pausoka, pela aurrera, diska aurkeztu, eta agertzen diran kontzertu barriei, atea zabaldu eta ondotorriak izan daitezela, bai. Dikain. Eta, badakazu, badakit Durangoko azokan egon txalare, bai? Zeleku eharra, ez da, hor eharra izango zan unkarri, izango zan olako kulturgune baten egotia, ez da? Bai, eskaparate itzela, bai. Dikain. Eta, ez dakit, beti galdetzen jete, beste gehiagi izatea, baina, hemen seme bat eukitzen zuta, urrengoan noiz dator, da diska bat atatzen zuta, urrengoan batzuk artista beti horra izate, martxan, ez da? Eta bat kaleratu da, ja, beste zeuz, eukidezu, ja, labea sartzeko prest. Bai, eta eskabiz horretan pentsetan... Baina nahi gabiten dezu, ja, barru ondakazue, zena hori. Bai, hori da, beti sortzeko nahiagaz eta sortzeko gurean, baina momentuz helburu bakarra aurkestea. Momentuz daukogun aurkestea, naiz eta existiduten diran beste kanta batzuk, existiduten diran kaleratu ez dugu zan kanta batzuk, baina bueno, aurkezpenetan edo aurkezpenetara datorrenak entzunal izango dugu bestelako hori. Dikain. Bueno, eta hanean sortu aurretik ere bai, musikan beti biliza, ez da? Bakit pianore jozten zendula, dakit, voltatu zen piano jostea, edo... Bai. Horretan gabiz. Barriro ikaskuntza prozesu bat da, eta horretan gabiz. Eta proiektu hau baino harinago ibilizanaz beste musika talde batzutan, kolaborazio lanetan, eta bai, pausotxoak emoten. Proiektu bestelako umentzako ikuskizuna euki izan dugu, pekontzi misteriotxua, izeneko ikuskizuna, umentzako ikuskizuna. Zertan datza hori, zehazki, nola da ikuskizun hori? Umentzate ikuskizun bat da, ikuskizun musikala, kontatzen dugu historio bat, ez? Eta hori jorratzen dugu show batean, musikaz josita, zuzeneko musika zan, baina, orain ez gabiz horretan. Ez duzu berreskuratu bainik? Orain dik hori ez dugu berreskuratu ez. Bueno, txirrik itxarraka esan dezun bezala. Pausu, eta, hemen txe, olioa bero dakat, haure bai, eta hor bi eserleku daude. Ez dakit. Zenekin zatoz gaur? Kantatzea, zein datorre honea? Taldekidean gitarrista ekarri dugu, aurkestek, kanta bat joko dugulako saio amaitzeko. Bikain, zein izango da kantua? Sareratu deitzen da, eta lan oneri amaiera emoteko azken kanta da, diskan, eta inguratzen gaituen sare horri eskerrak emoteko modu bat, bebai. Bikain, horrek ustez, gazte, ongi etorri, zer moduz? Ondo. Irrikitan gaude, nik hemen behitu arrauta pregitu berdet, beste dana listoakat, haue labetik ateakoet. A ber, nolako itxura dakan. Behitu, zer pastela. Ni uste nian bigintu, baina, iruntzako gingo jaure bai, irun arten gango deu.
Bueno, hemen zuk itxaldi behar ditut. Eta ekin, benetan irrikitan gaudela entzuteko. Denboraren jolasean, agian atzera egin, honek duen balioaz, jabetu naiteke soilik, norberaren gerizpetan, geruza guztia gaindiz, albokoak argitzen dit, itzalpean sareratu. Eta ez da hemen, bihotzetik ez den ezer. Den ezer. Igaro dela dirudi, baina bidea da hemen, zehaztu gabeko zenbait, zidor ordezkatzen daude zagunak. Irelarik onela ezagune, onela esaten dute zareratu. Ninduzunetik babesgune, izatearen erdian nago askatuta. Eta ez da hemen, bihotzetik ez den ezer. Den ezer. Oh, den ezer. Oh, den ezer. Saretuta bada ere. Eta ez da hemen, bihotzetik ez den ezer, saretuta bada ere, ez da bihotzetik ez. Ai, ama, ze ona, Oso ona, ze amot goxua da gazun, Eskerrik asko. Eta ire bai, Zorionak, zorionak. Beitu, harrain dilau platera ere bai, Ondo, hemen, beitu. Botako deuna da berde pixkat. Eta lagunak, bizi bedi, bizi posa. Bagizue, EITB maratoia. Abenduak 18an. Eta aurten da, helduak ite genian tope hoteko, hortako behar dia xosak, oitena ikertzeko, eta danok aldezuen neurrian, zuen xosak bertan jarri, hau dena ondo ikertzeko. Eta zuei, mila esker benetan etortzeatik, bira eharrauki, goxatzen jarraitu, eta ondo elikatu. Ados, agur lagunak. Agur. Agur.